Deia erori naiz, minartu naiz. Nor bat dut oinu marka bat belaunean. Miarritzeko olimpikoan egiten dut rolera, orduan aurten. Urte honetan Frantziako txapeldun bilakatu naiz. Hirugarrena bukatu dut mondialako kopan joan den urtean. Eta ere puntuekin, seigarrena naiz, nesketan, kategoriak guztietan. Orduan egunan, Merin Burazovic naiz eta ongi etorri Salandre Fito xalara. 6 urte ditut, urte bukaeran 17. Etxepare liceoan ikaslea naiz, lehen mailan. Egiaziz, ez da sobera loturarik nire kirolen artean. Egiten dut saldia, miarritzen ere, skate, trotinada pixka bat. Webski hasi nuen, zenta ura maite nuen, eta xantziazioak maite nituen. Eta ongi da, enustez. Gero rolera hasi dut nire anaiarekin, duela orduan sortzi urte guti gora bera. Eta hasi dugu, zenta bere lagun batek hasi zuen, eta ni pixka txegitu nuen, zeta ez ginuen sobera elgarrekin praktikatzen kirolik. Eta hori zen pixkat gure kirola. Egunerokoan, aski zaila da dena kudeatzea, baina ez ditut entrenamendu asko. Nik ez dut egiazkiz hainitz praktikatzen, bakri bi entrenamendu hastean ez da besteak baino askoz gehiago. Orduan, rolera egiten dut saltoko disiplinan. Eta gero 5 metro egin behar dira, eta erortzen behar gira heltzean edo 5 metroen aintzinean, ez da kondatua. Deia erori naiz, minartu naiz. Nor bat dut oinu marka bat belaunean, zeta erori nintzen belaunean eta espaldan. Denetan minartu naiz, adibidez hor minartu nintzen bestaldian, hor ere, denetan. Gero banuen txaltoa eta pixkat eskersagarria zen, zeta ez nekien ean egiten alko nuenez edo ez. Belauna bat, ez zen sobera ongi, baina malki egiten duen, zauritua ere, baina egiten duen. Astapenan presoanitz banuen zeta nire lehen txapelketak ziren, baina geroz eta txapelketak gehiago egiten ez, horretzen gira ez dira biziki eskersagarria. Beti eskersa pixkat aldi guzietan, baina pixkanaka kudatzea ikasten da eta ala. Nire urrengo helburuak izango lukete berriz egitea mondialako kopa hilabete baten buru. Eta egitea berba Europako txapelketa eta berba mondialako txapelketa, baina hori ez dakitoin egiten dudanez. Selekzionatua izan behar gira eta guzi. Nire errokorra da rolerez da metro bat 23, salto eginez, eta duela urte bat guti gura bera latu dut teknikaz gura guti egiteko. Lehen salto egiten nuen bizangoak ber aldean. Eta horrek usten zitzaitan toki pixka bat salto egiteko. Ordan aldatzen behar nuen teknikaz, zentimetro batzuk irabazan nituen. Ordan bi urteetan, espero dugu salto egitea metro bat eta 30 mundialako altuera gorena, ongi da, ala ere.